Donostin aurten zute inori eman txanorik lakuntzan bai. Lakuntzan eman behar diogu. Lehenengo, lakuntzako pertsako lehendakaria torten bada, txanoa emateko. Eta txanoa eman behar diogu bikote bati. Aretak esaten du, ofizioa duena bera dela mutila, baina nik uste bikotea dela komplementario total. Urte oro, ematen dute Sanxartine, Iperropile, doaini, bere borondatez. Sabino eta Maricielo. Itoki, gozotegiako gazteleria. Iperropilaren gaindi. Eta Iperropilea ditu historia asko. Amorezko historia, mila historia. Ez da bakarriko izatazun hori deguna. Ez dut egin komena diziki bat. Iperropile egiten zuten egin. Nola ez da, gure amonak, gure amak, gure izte bat, eta emakume guztia. Hainbat urtez, sukalde zarraietan, ziguaren ondoan elkartzen ziren hainbat neska lagun, eta proposatzen askorekin. Zenbat kontu gafak zenbat kontu maizterketa zenbat kontu maizterkiaren artean Bortik eta guztiaz beterik zesta gainean zauderako Alkuzabak abesten jarraitzen ziren, eta senyoraren ritmoan egitzen zituzten herriko Iperropilak. Ohitura edo tradizio hau indartzeko, bultzada txiki bat nahi izan dut ematea.